elikadura egokiak bizitza luzeagoa eta kalitate handiagokoa dakar. Ikerketa ugari daude dieta gaixotasun kronikoekin lotzen dituztenak. Esaterako gaixotasun hauekin: arterosklerosia, hipertentsioa, obesitatea, diabetesa, osteoporosia, txantxarra, minbizi mota batzuk eta beste gaixotasun batzuk. Zahartzeak pertsona bakoitzaren nutrizio beharrak aldatzea dakar. Adinean aurrera egin ahala gutxitu egiten baita. Bizi prozesuak pausaturik mantentzeko behar den energia kantitatea, vitaminak eta mineralak xurgatzeko ahalmena, eta zehazki B12 bitamina, kaltzioa eta burdina xurgatzekoa, eta horrek osteoporosirako eta anemietarako joera areagotzen du. Masa muskularra, hori dela eta, garrantzitsua da proteina ekarpena. Hezur masa, batez ere emakumeen kasuan menopausia gertatu eta 2 urtera osteoporosia sortuz. Adinarekin, ordea, handitu egiten dira odoleko glukosa eta kolesterol maila. Elikadura egiten dugun lan motara eta ordutegietara egokitu behar dugu. Ondo hautatutako elikagaiak giro lasaian kontsumitzeko atsedena hartzeak errendimendu egokia lortzen lagunduko digu. Osasungarri elikatzeak produktibitatea 120 handitu dezake. Badira 10 urteko jarraipena izan duten azterlan batzuk, dieta mediterraneoa tabakismorik ez izatearekin eta jarduera fisikoa neurriz egitearekin batera, hilkortasun indize txikiekin lotzen dutenak. Nolakoa izango litzateke dieta mediterraneo orekatu osasungarri bat? Gozarian, esneki bat edo olo esnea, zereal integralekin, muesliarekin edo ogi integrala eta fruta batekin, lagunduta. Goiz erdian, fruta bat eta olio fruituen eskukada bat, ala nola intxaurrak, almendrak edo urrak. Bazkarian, karbohidratoak lehen platerean. Astean, 4-5 aldiz, barazkiak edo entxaladak. Astean behin, lekalea, plater bakarra izan daiteke postrearekin. Astean 1-2 aldiz, arroz edo pasta integrala, arta txikia edo kinoa. Bigarren platera, proteinak, haragia, arraina, arrautzak eta bar. Postrerako, fruta edo jogurta. Janarekin batera 4 hatz ogi integral ere har daitezke. Askarian jogur bat eta fruta bat jan ditzakegu adibidez. Afarirako bazkarian bezala 3 platerekin, baina bazkarian jan dugunaren arabera aldatuko dugu. Lehenengo platerean barazkiak, purea, entxalada edo zopa besterik ez. Afaria arinagoa baita, gure metabolismo bazala egunaren bigarren erdian jaitsi egiten delako. Nutriente horiekin batera, egunean gutxienez 1,5-2 litro ur hartu behar da. Infusio, suku natural eta barazki zalden bidez ere har daiteke ur hori.